Literatura, horretarako delako azken finean, eta baita ere bada, bizigaren gizartearen argazkia egiteko baliagarria. Hor agertzen diren egoera zein pertsonaiak berez, asko fikziotik datozelako, eta nahita edo nahi gabe, nolapait, badirelako gure mundu ikuskeraren adierazle. Eta futbolarien irakurzaletasunak ikerketa baterako ematen duen bezalaxe, Oiartzungo liburutegian dauden liburuen azterketa bat egin dute, genero ikuspegia kontutan hartuta. Eta txosten mardul atera zaie, ehundik gorako horri aldean azaldu dituzten azterketaren datuak eta ondorioak azaltzen dira, eta lagina ere oso esanguratsua izan da. Liburutegian dauden liburuen 10% ia 600 liburu aztertu baitituzten. Abiatu dezagun, tarte hau liburu bati helduta, baina irratia momentuz ikusten ez denez, kantua jarriko diogu. Maitan Eiribar, Oiartzungo berdintasun teknikariak, kaixo, egunon. Egunon. Hemendik taldean zuten ari gara, egin zionez, nolabaiteko kritika bat Txano Gorritxoren ipuinari? Bai, esaten zuten aspergarria zela ipuinan, ez nago adosnik beldurgarria dela esango nuke. 600, aztertu dituzuen 600 liburuien artean aldago, Txano Gorritxoren ere? Ez, baina oso erresa da, berak ere badu genero ikuspegitik kritikarako tartea handia ipuin horrek. Aizu, eskertzen dizugu, 100 gorako txostena alako... Bai, triptiko bat, triptiko bat, baina... Diptiko batean laburtzea, Bai, lanaren bigarren zatia da, garrantzitsua ditutze zegu, kuretza txostena da barne lanerako erraminta bat, baina gero uste dugu emaitza hauek gizarteratu nahi ditugula, eta orduan behar genuen formato atseginago batean, eta bisualago batean, eta norartekoek egin dute, eta oso lan txukuna, eta bai, polita geltu da. Ehundik gorako txosten egin duzue, 600 liburu ere aztertu dituzue. Hau, pentsatzen dut Maitane, zerbaitek bultzatuta ekin duzuela, ez? Badago uste bat, eta genero ikuspegia ez dela maila berean orekatuta ematen, ez? Hori badago uste bat, eta hori horrek bultzatuta abiatu zenuten? Bai, gure lana genero ikuspegia sartzea da udalaren politika guztietan kasu honetan, eta tartean, liburutegiarekin, udal zerbitzu garrantzitsua delako. Gure gertatzen zaigu, gizartean oroar ikusten dugu sexismo hori, badakigu eta beti esaten dugu denean dagoela, baina gero falta zaizkizu datuak. Ez dagoelako ohitura, ez politikak aztertzeko eta datoiek jasotzeko. Orduan behar genuen, demostratu edo erakutsi, gure uste hori, ez, horregatik ikerketa. Ja, zuek esan zenuten. Bueno, uste horiek nola diren frogatzeko guk datuak aterako ditugu. Hori da. Eta gainera gero eskuartzea ere jakimarrezun nundi nora egin, ze utxuneak beti ez dira berdinak, bai? Orduan diagnostiko batek ematen dizu argazki bat, eta ematen dizu gero nundik lanean hasi abia puntu bat. Eta garrantzitsua ere gero ebaluatzeko, da gero zuk jartzen dituzu martxan neurri batzuk, baina gero jakimarrezu asmatu dezun. Orduan, ezakit, hemendik 10 urtera berriz beharko dugu, zer aldatu den gure liburutegian ikusteko, 600 liburu zer dira, ilustrazioak ere bai, letra bakarre dituztenak, zein hizkuntzatan daudenak, ze adinetako aurrentzako lanak? Dira, aurre eta umeen liburutegiko katalogoaren 10% da. Helduenean beste gauza bat aztertu dugu. Fokoa hemen, kasu honetan jarri dugu umeenetan, eta adierazle batzuk sortu ditugu, bai? Egin zan fitxa bat, eta goazen behatzea gauza batzuk. Orduan, zer behatu dugu? Nork idazten ditu, liburuak, nork ilustratzen ditu, eta gero gai batzutan jarri genuen begira da. Badibidez pertsoneiak, zein da pertsoian naia nagusia. Emakumea da, gizona da, ze jarrera ditu. Gero zaintza, ez? Badakigu gure gizartean lan produktiboa edo lan edo enplegua ditu saiona, tradizionalki gizonek ez bakarrik, noski, egin dutela, eta zaintza igual emakume gehiago, ez? Oazen hori ere ikustera. Gero maitasun erromantikoaren inguruan ere, genuen kezka hori nola jasotzen da omen ipuinetan, ez? Espazioaren erabilera, etxe barruan ibiltzen geha, kalean, plazan, denok berdin, ez berdin, gero estereotipoak ematen diren ala ez eta nola ematen diren, eta oso garrantzitsua aniztasunaren gaia. Guk beti esaten dugu berdintasuna ez dela gizon da emakumeen artekoa bakarrik, hori ere bai, pertsona guztien artekoa, eta oso garrantzitsua da ere aniztasun hori erakustea. Euskaldunok ez gara denok zuriak, familia ereduak ez dira denak berdinak, eta denok ez dugu berdin maitatzen. Eta gauza guzti horiek ikusi behar dira, ez? Eta gorputzak ere, aniztasun funtzionala horrek isla du gure umeen ipuinetan, zer erakusten diegu, ez? Orduan, gauza guzti hori edanak, behatzeko fitxa bat egin genuen, eta
ikusi dugu behintzat ze datuetan edo ze irizpideren arabera osatu duzuen txostena, pentsa dezaken norbaitek agian hau garai batean idatzitako liburuetan gertatzen zen. Ze garaitako liburuak hartu dituzuen? Nondik abiatu eta nun bukatu? Bai, egia da ez dela berdina, orain dela 20 urte idatzitako liburu bat edo gaur egungoa, baina zu liburutegira zoazenean katalogo guztia dakazu eskura. Orduan guk herritarrak edozein liburu har dezakete katalogotik eta guk katalogo guztia aztertu dugu. Horregatik zozketa egin genuen metodologia izan zen, liburu guztia hartu, Excel batean molkatu genuen datu basea eta venga, Ehuneko 10. Eta orduan atera ziren liburuak, banaka beretu dituzte, azaldutako adierazle horiekin. Banaka begiratu dituzte liburu guztiak esan ditugun irizpide horiek nola betetzen dituzen jakiteko. Baina zarrena zein urtetakoa den badakizu? Ba, ez dakit, baina berdin da. Txanogorritxo epatu jazu, Txanogorritxo zer da, 17. mendeko liburu bat, perroltik idatzia gero grime klasikoak dira. Liburutegian dagoen guztia, hori da guk eskaintzen diguna herritarrei, gure ardura hor dago, ez? Orduan, ba, horrengan egin dugu lana, bereiek edo zen ardezakete. Bai, konturatu garena da, alde handia dagola, liburu zainak esaten zigun, baina azkenan urteetan erosiden liburuetan, ba, kristan ezberdintasuna dago, bai, baina eskura denak daude, orduan denak aztertu ditugu. Sosketa bat egin da, orduan ez dakigu, ez gea jarri ikusten, fitxetan badago, bai. Liburuaren data. Ez dute karri, zenbat diren orain dela 5 urtekoak, eta zenbat orain dela 20 urte erositakoak. Irizpideak aipatu dituzu, guazen Mabira Maitane, zuen usteak frogatuta gelditu dira, edo zuk horre buruan bueltaka zenuen susmo hori, zertan gelditu da? Bai, zoritxarrez, bai, pixka deprimentea izan da, Bai, agertzen dira, denok ezagutzen ditugun estereotipo horiek, behin da berriz agertzen dira, neskak nahiko txolina gea, edertasunarekin obsesionatuak, txukunak, lasaiak, txintxua gea, mutilak abentura zaleak dira, desordenatuak, alprojak, ezakit, bai, nesken irudi sexualizatu asko aurkitu dugu, umeen liburuetan, helduen begiradatik, noski. Bai, emakumeen heldu hori sexualizatuak, ez? Bai, baina helduen begiradatik ez da hitz egiten umen sexualitatei buruz da, helduen sexualitatea umen liburuetan, ez? Eta batzutan oso lekuz kanpo gelditu ginen harrituta eta dena esaten nahi Bai, deigarria, gauza batzuk deigarriak sorpresak eramate dituzu. Batzuk honeako, ere badaude estereotipo berritzaileak, hori ere aurkitu dugu zorionez. Adibidez? Bai, neska ausartak edo abentura saleak, badaude azkenengo urteetan, rol hori apurtzen dutenak, eta beste gauza batzuk egiten daudenak, edo lanbide ez hain ohikotan agertzen diren emakumeak ikusten direnak, bai. Bai. Adibidez, aurrezari gara, eta familiako beste kideak, izan aita, amaren bat, aitona monak agertzen direnean, nola agertzen dira? Zaintzen agertzen dira batez ere emakumeak eta maitasunetik beti. Eta gizonak ere zaintzen agertzen dira, baina ezberdin. Eta igual beren zaletasunak egiten, ez? Orduan, hor ere diferentzia ikusten da. Emakumeak beti daude zaintzen, gizonak gehiago beren lanetan, eta zaintzen baldin badaude, gehiago daude sofan periduka irakurtzen da horrela. Eta aitonak? Aitonak ere emakumean diferentzian amonak dira maitakorrak eta umeengan dute begirada jarria, eta aitonak dira baitona jakintsuak eta sofan, ez, gauzak esplikatzen. Jakintsuak aitonak, garrantzitsuak egiten. Bai. Koloren erabilera ere, hori aztertu duzu, Koloren erabilerak, aur baten lehenbiziko begiradan, koloreak garrantzia handia dauka, eta hortik jasiko dira bereizketa bat egiten. Jabetu gara, egin dugun beste gauza bat izan da, liburu zainen seilkapenean, liburutegira zoazenean adinka egoten dira jarriak. Eta oso diferentzia, oso ondia, baina nabarmenak ikusi ditugu adinaren arabera. Bai? Eta orduan, kolorena ikusten zen batez ere 12 urtetik gorako umeentzako liburuetan, erabentzako, eta orduan azalak neskentzako arrosa edo gorria, eta mutientzat urdina. Nik bete esaten dute. Genero estereotipoena da, korse bat, umei mugatzen diegu beren askatasuna. Ostadarrean kolore asko daude, ez zerraitik baldintzatu. Genero estereotipo hori egiten dute, baldintzatu egiten dute, eta liburuek irudimena, askatasuna eman behar diete umei, ez? Nolakoak izan nahi duten heldutan eredu ezberdinak eman behar dizkiegu. Eta genero estereotipoetan erortzen baldin bagea, hori da ikusi duguna, mugatu egiten ditugu. Eta kolorena, niretzat okerragoragoa zen gauza da. Eta ume txikietan koloreak anitzagoak dira. Hor adibidez hobeto ikusten da. Bai. Eta protagonistak animaliak diren kasuetan, genero ikuspegitik egiten da bereizketarik?
edo neutroagoak dira? Denetarik aurkitu dugu, baina hori da kuriosa badago italiar esara bat esatun den traditore, olako zerbait, itzulpenetan traizioa egiten dena, ez beti ezin dela ondo itzuli. Orduan, liburua adibidez bazegon bat, protagonista zen txakur bat. Orduan, euskeraz txakurraren izenak ez zeukan genero markarik, beraz edozein izan daiteke arra edo emea, zuk ez dakizu. Liburua gaztelaniaraz Rufo da, orduan ja mutil bat dela edo arra dela irudikatzen dezakezu. Eta inglesez dela jatorrizko ipuina, pues Raffles zan eta ez zeukan genero markarik inglesez. Orduan, nahi gabe, gauza horiek gertatzen zaizkigu, itzulpenak egitean, edo igual liburuak erabatera dago idatzea, baina gero ilustrazioa batzutan kontra esanetan egiten dugu. Adibidez, leheno galdetun dira zu familiarena, badago liburu bat adibidez, oso deigarria, bera da, genero estereotipoak apurtzen dituen eskagatxa bat, bai, urria da, beti dago trakeskeriatan, eta abenturazalea da, baina gero, marrazkietan, liburuko marrazki guztietan, fondoan dagoen ingurune guztia, da guztiz tradizionala. Ama dago afaria zerbitzatzen, aita sofan periodiko irakurtzen dagoen bitartean, ez? Ordan, hori, beti agertzen da nubaitek. Hori da, azpimarratzen zenuen bidea egin behar dena, ez? Egin behar diren adibideak edo egokiak diren adibideak aipatzen hasita, horrelako adibideak zeharka adieraztea zer da, eraginkorragoa? Bai, hori aniztasunean ikusten dugu, ez? Orain, azkenengo urtetan asko betu da, liburua pedagogia tresna bat bezala, ez? Goazen familia ereduan hitzak erakustea, bai? Nere gelako ez dakin hor, ditu bi ama. Eta horri buruzko liburu bat da. Baina gero, familiak aztertzen dituzunean, liburu guztietan, familia aniztasuna ez da ikusten. Orduan, behar dituguna da, beste liburuetan ere, ikustea, zeharka, bai? Ja, ez gaiarekin lotutako liburua denean bakarrik, baizik eta... Hori da. Ja, gaia ukitu dezala, edo horregon dadila... Arrazakeriaren kontrako liburu batean arrazetaz, baina gero ikusten dugu, anistasuna ez dela ikusten, eta Euskal Herrian ez gara denok zuriak eta liburuetan, arrazez berdinetako pertsonak ez dira ikusten. Adibideak galdetzen ari gara, Maitaneri, nahi dugulako 600 horietatik, nik uste dut entzuleak ere egongo dira galdezka, ez? Ze liburuetan topatu dira horrelako kontuak, ze liburuekin ibili behar gara kontuz, zeinek egin du ondo, ez inor juzgatzeko edo inor horre zigortzeko, baina adibideak ematen ari garela, izenak ematea... balekoa da. Ez dizut, eman hori mikrotik kanpoa igual kontatuko dizut. Zure asmoa ez da epaitzea, ez zentzura lan bat egitea, bai. Harrituko zeinakete, orain hau esan da, begiratzen hasten mazate txeko apalategetan, ikusiko dituzu gauzak, adiez ni degarra egiten zait, orain gauza batzuk kontzientzia handiagoa daukagu, eta ikusten dituzunean, zure hortzaroko liburuak, harritu itezea, zer topatzen desun dez, eta ia, guk hau irakurtzen genuen, bai, eta alare feminista azidea, edo igual horregatik ere, ez? Baina ez, liburu zehatzak ez dizkizut aipatuko. Eta ondo gauzak txukun egindakoren bat, igual hori esatea xamorragoa data? Bai, asko daude, adinaren arabera eta hori, baina niretzako da hori, ez? Desberdintasunak erakusten dutena, eta gainera garrantzitsua ez da liburu bat. Osea, pixkat nik hortik atera nahi zaituztet, bai? Itxasoa ez du egiten tanta batek, eta liburu bat ez da arazoa, edo liburu batekoa. Azkenean da zukumeak liburu pila bat irakurriko ditu bere bizitzan zehar, eta orduan, batxana gortxu irakurriko du, baina gero beste liburu bat eman behar diozu, bere iritzi kritikoa, edo bere ikuspegia zabaltzeko, eta garrantzitsua hori da, nire ustez behintzat. Bueno, komikietan emakumeen presentziak bera egiten du, emakumeak erabakiak hartzen gutxi agertzen dira, batez ere 12 urtetik gorako aurren liburuetan, sorginaren rola ia gehienetan emakumeak egiten du, eta gainera emakumea agertzen denean itxusia eta gaiztoa izaten da, eta gizonezkoa denean aztia estatus hobea dauka, atseginak dira eta jakintsuak dira. Ze gehiago, anizkasunaren nahi. Sorginarena Maitanek, eten bat egin nahi du, Maitanek. Ezin den, nik sorginarenarekin. Adibidez komiketan ikusten da, ez? Merlin ezagutzen dugu, Panoramix, Asterizen, ez? Aztia edo magoa, zer rol dauka. Baina emakumea bihurtzen denean mago hori, jada sorgin gaizto, zahar, zikin bat, eta hor gainera daukagu zor historiko bat, sorgin eiza feminizidio bat izan zen, 100.000 emakume hil eta torturatuak izan zian sorgin
akusazio faltsupean. Eta gero, umeen literaturara soaz, eta ez dakizu zenbat liburu aurkitu ditugun sorginekin, pila bat zeuden, nahi harritu nau hainbeste. Egoen inauteria datoz, pila bat mozorrotuko gea sorginetaz, eta ni pentsatze dut sorgin akusaziopean, torturatu eta hil zituzten Euskal Herriko emakume haien guztiengan, eta ez dakit, badakagu gai hau berpentsatzekoa, nik uste eta erreparazio historiko bat sor zaiela, eta horrei buelta bat eman behar diola. Egia da ere, adiez nerabentzako liburuetan magia egiten duten neskak ere badaudelen, esan eredu positiboetan horietako batzuk ere aurkitzen zian, ez? Ausartak, magia zuri egiten dutenak, bai, badago denetarik, baina gauza batzutan erortzen gara behin da berriz da. Sorginena niretzat bereziki mingarria da, eta horrei buelta bat eman behar digula, iruditzen zait. Hori ondorioetan ere ondo nabarmendu duzue, egiteko zer dagoen eta ondorioak nabarmendu dituzue, txosten honetan, diptiko batean laburbildu duzuen ehun txostenean, eta aipatuta dago sorgin figuraren erabilera historikoki desegokia, emakumeen representazio sexualizatua, koloren erabilera estereotipatua edo zaintza figuren desoreka. Badugu lanean ondik hasi, ala maitzen duzu txostena? Bai, guretzat abia puntu bat delako ikerketa hau hemen hasten gea lanian, ez? Orain hau da guretzako lan tresna bat. Liburu berriak erosterakoan, sortzaileekin, argitaletxeekin, gurasoekin. Nori zuzenduta dago, diptiko hau, argitaletxeak zen dituzu, guraso batentzat, herritar batentzat ere aproposa litzeke? Ikusiko dugu, momentuz egin duguna da, ikerketa guretzat barne laneako delako, gero prozesuan parte hartu dute herriko Oiartzungo feministen asanblada, kuku elkartekoak, bai eragile ezberdinak egondia, eta iruditzen zaigu hezkuntza komunitatearekin lan egiten dugu, ludoteka, ikastetxeak, haientzat baliagarria izan daitekela uste dugu eta zabalduko digu. Eta nik pentsatu dut ere, argitaletxei jada egiten ari dian bide horretan, ikusteko guk ere badugula kezka hori eta beraiekin partekatzeko, ez dakit idazle elkarteak, nahi duenak eskatzeko ere, emango digu bat. Maitasuna romantikoaren irudia eta erabilera nola ikusi duzu, ze hori bada ez, hemen ageri da, bai, baina 9%. Bai, ez da, hori izan da sorpresa honetako bat, ez da inbeste agertu, baina bai egia da, neraben, ateratzen denan bereziki nerabe zuzendutakoan. Hor ikusten da sozializazioarena, hobeto egoera hobea da ume txiki hauen ipuinetan, gai guztietan. Igual daukaz erikusia emakume idazleak ere gehiago, eta ilustratzaia gehiago daude 0-4 umeen liburuetan. Eta maitasunarena gehiago ikusten da 12 urtetik gorakoetan. Baina beti ikusten da nesketan bakarrik. Osea, mutiak ematen duz direla maitemintzen, edo ez dutela kezka hori. Eta ez da hainbeste agertzen. Baina maitasunaren eredua erromantikoa bada, eta heterosexuala bakarrik baldin bada ere, estereotipoan erortzen ari dira. Orduan ez da asko atera, baina berdin ateratzen da. Berdintasun teknikariak orain horrelako lan mardul baten ostean, zer egingo diozuko osk? Aiga gauza pila batetan, orain adiez diagnostikoa nahi dugu egin kirol sailean, kirolan ere oso zerbitzu erabiliak dira kiroldegia, eskola kirola egiten da, ekipamentu eta elkarte asko daude herrian, jende asko mugitzen da kirol elkarteetan, hori aztertu nahi dugu. Baina azkenean gure lana da, udalak egiten duen guztian ikuspegi feminista bat sartzea. Berdintzaiti egintza sailean, kulturan, orain udalak areto berri bate zabalduko du, eta kultur programazioan ikuspegi feminista hori sartzeko lanean ari gara. Personal politikan, arrisku psikosozialak, adibidez lan arriskuen prebentzioan ere genero ikuspegia sartzea, bihar artean gonitzake kontatzen. Baina lana izango duzu ez, Maitane? Bai. Lanera joan beharko duzu. Zuke, bai. Guk ere segitu behar dugu. Pena da, guk ere segituko genuke zurekin izketan, baina gure irakasleen euskara maila zere aritu nahi dugu, eta hor zai ditugu Amaia Elizalde eta Ana Gandara, Oso ondo, eskerrik asko, interesata gonbidapenagatik. Zuri, Maitane Iribar, Oiartzungo berdintasun teknikaria, eskerrik asko. Bai, gure arte. Aio.